Grabatzen ari garen unean goizeko 10:13 igaro diren honetan, eskupilotari dagokion bideoa grabatuko du gaurkoan, eta Donostia hiria torneoaren inguruan hitz egingo dugu. Gaur hasiko da Gipuzkoako hiriburuko torneoa, bertan ohiko lez 4 bikote izango dira, 2 finalerdi jokatuko dira eta finala, norgehiagoka guztiak Donostian ohikoa den moduan Atano 3. pilotalekuan izango dira. Eta besterik gabe, has gaitezen bikoteak aurkezten. Lehen bikotea Altuna eta Rezustak osatzen dutena da. Biak ala biak partida karga handiarekin dabiltza, jada galdera ikur bat da ea bi hauek nola iritsiko ote diren norgehiagoka honetara. Atzo ere Jokin Altuna partida oso gogorra jokatua da, herenegun ere jokatu zuen Elgoibarren, eta Beñat Rezusta ere partida karga handi xamarrarekin dabil, eta ikusi beharko da ea bikote hau nola dagoen. San Fermin torneoa irabazi zuten, San Fermin torneoa ez barkatu, Andre Mari Zuria torneoa irabazi zuten elkarrekin, orain bigarren torneoa jokatuko dute aurtengo udan, eta ea nola moldatzen diren, baina beti noski kontuan hartzeko bikote Altunak eta Rezustak osatzen duten hau. Peio Etxeberria eta Zabaleta. Jose Javier Zabaletak 3. partida izango du, okerrez banaiz lesiotik itzuli zenetik, orain artean denak Jokin Altunaren aurka jokatzea egokitu zaio, eta denetan pasara handi xamarra hartuta gainera galdu egin du, eta ikusi beharko da, baina jada nik uste pixkanaka asentatzen joango dela. Peio Etxeberria ere momentu oso honean dago, atzo ere jokatua da, orain ez dakit zer egin zuen, baina atzo ere jokatua da Etxeberria, eta horiek guztiak kontuan hartuta, Jose Javier Zabaletak atzean agintzen badu, bikote hau ere oso kontutan hartzeko eta favoritoetako bat behintzat. Artola Mari Ezkurrena, bikote hau ere oso bikote sendoa da. Jon Mari Ezkurrenak egia da, Bilboko aste nagusia torneoan sufritu zuela, Laso eta Imazen aurka jokatutako norgehiagoka horretan, ordu hartan Mikel Urrutiko Etxearekin jokatu zuen. Oraingoan Iñaki Artolarekin, sasoi honean dagoen pilotaria, uda honetan beti gora datorrena nabarmen, eta ziur torneo hau motivazio handiarekin hartuko duena. Ikusi beharko da, ea Jon Mari Ezkurrenak atzean zenbaterainoko nagusitasuna erakusten duen, eta Iñaki Artolak Jonek nagusitasuna erakusten badu aurrean abaguneak izango ditu, eta jokoan hasten oso ongi ari da azken partidetan, eta hau ere kontutan hartzeko bikotea. Laso eta Imaz atzo Bilboko aste nagusia torneoa irabazi zuten elkarrekin, elkar oso ongi hartzen duen bikotea. Ander Imazek pare bat 3 norgehiagoka salbu gainontzean uda ikusgarria egiten ari da, atzelari oso segurua da, berme handia ematen duena, eutsi egiten du, baina eman behar dionean eman, eta atzelari aurkaria ere behartzen du. Aurrean Unai Laso tiro bat bezala dago, oso ongi ari da jokatzen, bizi, ikusten da lehengo Unai Laso egin batean itzuli dela, eta atzo Jokin Altunaren eta Martijaren aurka ikusi genuen hori, eta hauek ere eguna badute argi ibili behar da. Eta oraingoa zen favoritoak esatera, 2 norgehiagoka hauetakoak. Lehen norgehiagoka nik Peio Etxeberria eta Zabaleta ipiniko ditut. Batez ere Jokin Altunaren partida karga hartuko du irizpide moduan pronostiko hau ematerako garaian, izan ere oso zaila da. Partida guztiak irabaztea, egia da baita ere zaila dela Jokin Altunak 2 norgehiagoka jarraian galtzea, hau da atzo galdu izana eta gaur galtzea, pilotari irabaztaia baita, eta norgehiagoken 180 baino gehiago irabazi egiten ditu, baina egia da, iruditzen zaidala Jose Javier Zabaleta ja beso hori pixkanaka freskatuko zuela, fisikoki ere konfiantza gero eta handiagoarekin arituko dela, eta Peio Etxeberriak aurrean jokoan hasten badu
jokin min egin diezaioke, eta bai, Pello Etxeberria eta Zabaleta ikusten ditut favorito. Eta Artola Mari Ezkurrena Laso Imaz norgehiagokan, Artola eta Mari Ezkurrena hartu behar dira favorito, egia da Laso eta Imaz momentu oso gozoan daudela, baina teoria meintzat Atano hirugarrena bezalako pilotaleku batean Jonek errebotea, egin batean eta kakotxe artean hurbil edukita edo dominatu beharko luke, Imazek behar bada gehiago sufritu lezake Bilboko Bizkaia pilotalekua baino, Atano hirugarreneko lurra ere biziagoa delako, azkarragoa, eta hor Mari Ezkurrena min handia egin dezake. Eta finala, beraz, Pello Etxeberria Zabaleta altuna, edo Artola Mari Ezkurrena geratuko litzake, eta hemen iruditzen zait Artola eta Mari Ezkurrena irtengo direla favorito. Jon sekulako uda egiten ari da, aurreko partida salbu gainontzekoetan sekulako nagusitasuna erakutsi du aurreko kuadroetan, eta gainera aurrean goi mailako aurrelari bat jarri diote, kasu honetan Iñaki Artola, eta bai, torneo honetan favoritoa den bikotea, Artolak eta Mari Ezkurrena osatzen dutena. Hauxe beraz, gure pronostikoa, ea zer gertatzen den gaur emango zaio hasiera. Torneoari eta ostiralean izango da finalaren analisia ere hementxe kirolunean izango duzue. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartan izan agur.